Ongi etorria txorien sasoi honean programara arratsaldeon zigor. Berdin arratsaldeon. Bueno, zer iduritzen zaizu gaur atzekoz aurrera edo alderantziz hasiko bagina? Ondo. Flashback bidez. Sana, rebobinatu ingo dugu. Bueno, hau izan programa eta hau da gure gaurko emaitza. Hau atzekaldera. Bai, gutxi gora bera. Bai, gaurko proposamena hemen duzue. Aurrez aurre jadanik ikusi dezakezue eta hau izango da. Orokorren ez dakit, aragibolak esaten zaio, baina bueno, txitxibolak, almondrogiloak, zer gehiago nola ditzen zaio? Pelotitak gure etxean. Pelotitak, bueno, adiera ugari ditu, bakoitzaren etxearen arabera, baina bueno, prestatzeko erak ere bestein beste. Gurea gaurkoa behintzat labean indako sistema bidezkoa izango da, nik uste politxe izango dela, edo behintzat koiperik gabe itxeko aukera behintzat emango dula. Eta emaitza ikusita ni behintzat ja... Eta garrantzitsuena, dozenantzako behintzat badau hemen. Beraz, bueno, beste horren beste maritxuzo jaione? Beste horren beste. Gaur, lantalde osoarentzako ez ezik, ETV osoarentzako ere almondrogiloak egongo die. Oso, ondo. Beraz, osagaiak aurkezten hasiko naiz. Bakoitzaren esaten dena tamainoarekin edo pisuarekin eta kantitatekin. Hemen, 2 patata haundi ditu. Patatak 3 arte ere nik uste estimatuko lituzkela errezeta honek. Hauek ingo dituduna da zuritu, hemen ondu olako olio eta gatzarekin eta labean 210 gradutan goitik eta behetik berotzen jarrita daukagula, bertan 10 minutuko olako erregosketa bat emango diogu. Jarraian, atera ingo ditu eta gordingo ditu gero almondrogiloekin edo aragibolekin batera iteko. Jarraian zeingo deun, aragibolak, horretarako hemen kilo txal eta txerri aragie birrindutakoa edo xehetutakoa edo nola zatitutakoa daukagu. Eta honi eranzteko ogia, kasu honetan ogi zarra erabili dezakezu edo bestela moldeko ogi bat. Esnean bustita beti ere xamurtasun goxo bat emateko. Gero hemen baratxuri lehorra eta tipula lehorra erabili dezakezu edo nahi baduzu behintzat freskoan. Niri gorak aiteit edo behintzat sentsazio hori emateit. Orduan lehorren ibiltzeko itxure dauket, orduan nire aukera denez. Berakatza freskoa bai erabiltzen du, kipula iten duena erregozi. Kipula eta erregozi iten dut da ero sartu iten gero gorak aiteu, orduan, hola behintzat nahiko. Ez dugu zikindu nahi ezer jaionen lana. Alik eta gutxien, zikinduko baino alik eta gutxien. Esan dako, orduan, aragia, ogia esnetan bustita, honako baratxuria eta tipula lehorra arrautza bat, piperbeltza eta gatza. Eta nola ez, perrexila xetuta, hau dena oratu eta bolatxoak ingo ditu. Jarraian, ogi birrindutan edo pasatuko ditu eta bolatxo guzti hau jarriko ditu labeko erreteiluan. Aukeren artean dago ezer gabe bolakin eta bere horretan sartzea edo bestela irinetan. Aukeren artean irinetakoa zikinena da. Gero, bueno, hor pasta edo ore moduko bat uzten dulako. Ogi birrindu aldiz kurruskatu itxen da, eta guk hori nahi du. Beraz, behin, albondigak edo aragibolak edo almondrogiloak edo dena delakoak labean ditu momentu hortan hasiko ga saltza iten, kasuntan espainola esaten dena, espainiarra, saltza espainiarra. Hortarako zer daukegun? Baratxuriak eta tipulak hauek erregosi eta jarraian erantziko dizkiogu azenari hauek zurituta eta birrinduta. Erregosi ondoren, gatzapur batekin izerdituta daudenen, erantziko diogu patxarra eta zu bizi-bizian patxar hori, alkohol hori pixkan lurrundu arte utziko du. Gero erantziko diogu ardoa eta jarraian ura. Aukeren artean aragi salda bat gehitza, baina nik uste hor da hon aragi kantitate horrek berak ja zaporea emango diola, ez deula beste gehigarririk behar. Baina aukeran artean nahi dena. Errezeta errexaldea jotzeko hemen potoko olako txampiñoiak edo barrengorriak eta ilarrak. Ilarrak sasoiaia astear da, hortutira ingurukoak jadanik eskura izan ditzakeu, beraz norberaren aukeran. Barrengorrik ere urte osoan daude. Bueno, ez daukegu itxura ondiri poto arra irikitzeko, etxe askotan ez behintza, baina gaur, hola ingo du, bai? Arroz bat botatzeko, ensaladan baita eta oso ondo goten dira. Beraz, hauxe da gaurko proposamena eta hauxe da gaurko emaitza, baina horretarako lan batin behar denez, laneari ekin beharko diogu, ez? Bai, eta guk gure etxean egiten ditugunean aragibolak izan, kantide honetan egiten du, hau bala azkenean, ez, egon beharrean egiten ez da izer, gero, 2 taperretan izozgailuan sartu, eta balko zuten moraldi baterako, aragibolak, hilabeterako, hilabete eterriko, segun zenbat jateko azarete, baina behin egiten jarrizkero, ni gustatzen zaila, desente egiten, asko, lapikuka da, erbat. Edo igande baten, ez? Familie biltzen dela eta zergatik beti joan edo jo betiko lako
demasako olako jakietara hau ere izan diteke bai. Garai batean, esaten genduna, haragia zamerka izango ba. Bueno, beraz, ni patatakinoa. Bueno, zer moduz gaur? Antigeno proba? Ai gizona, ez gogoratu mesedez. Gu, betxo, egunero juten gara, txorien edukagun bakoitzean, egunero juten gara antigeno proba gila. Eta dauzkago, 2 pertsona neoten dina. Bat, oso biltzen da. Kontu zeba noa, aber, bat, 2, 3, eta beste bat, nik ez da, komuneko eskuila osea hartzen duen, arek sartzen digu, eta burmuizatiak hartze izkio. Orduan, egun batean negarrez ateatzen gara, beste batean ez. Negarrez, beste batean ez. Eta, ja, gaurkoa izan da, negarreztua etortzeko eguna. Baina, bueno. Gaurkoa anekdota kontatzeko baldin bada, nire anekdota propioa da, bertan nola sartuta utzi dizkitela biek, eta morsa ematen duen, baina, bueno. Eta, hasiat eskua gehatu, egia egin dio eskua, eta bakizu hor neuka sartuta zudurria, no? Morsako, bueno, bai, balio dugu, morsa. Bueno, esan dakoa, azken finen, hemen ateratzeko egunerokoan, bizipen horiektatik pasa beharrekoa gea, eta... Espertoa duzuntua. Duda eman norbaitek baldin baduzka antigenoa nola egiten diren, zema guri galdetu txorienea bildu egite.eus, Segu ja benetan, demore guztiontan, aditua bilakatu gara, eta... Aditua baino gehiago testigantza eman dezakegu. Gurekin testeatu egiten dute. Nik uste dut hor liburu bat iazteko modu. Bueno, haragi bolak esan dako, haragi bolak, egon aldira, munduan, guk hemen zemat, badaude gauza batzuketatik, ja esan dugu, zein ez zaizki gustatzen kroketak, ero zein ez zaizki gustatzen patata tortilla, ero zein ez zaizki gustatzen, nik uste dut haragi bolak ere, multzo hortan sartu alditugula, jaionen, nik uste dut haragi bolak, ikastolan ero eskolan prestatzen dianean, ume guztiak eta bintzat, gusto eroten, eta etxean zein ez, etorri... ez da, semian ero kuadriako bat, eta esate duzu, haragi bola daude. Nik ez da, inok esan didean, ez zaizki dut gustatzen. Haragi bola bada, klasiko handi bat, dane gustatzen zaiona. Bueno, hor, jaleko bustin tabliletan, hor lehen errezetategia esaten dana, duela 3000 urteko errezetategian, omen zegoen ja haragi bolan inguruko errezeta bat. Hor zegoen, Azurnazipal bigarrena, asiriar erregea, eta horrek, egin zuen olako bankete handi bat, eta tartean zeuden haragi bola hauek. Eta bitu, hemen ikusitako osagaiekin jaione gehienak bertan dauzkagu. Errezeta hortakoak. Hor izango zen, haragia jartzen zuen, ez zuen esaten zeren haragia zen, baina gero bai zeukan persia, martorria, menda, ogia, arrautza, eta ze gehiago zeukan, horrezien, eta gatza eta piperbeltza. Eta ero, barruan, bola bakoitzak maspasa bat zeukan. Haude, frijitu egiten ziren, gaina irinetik pasa, frijitu, eta gero olako sirope granadakin eta indako sirope batean da egosten ziren bukaera. Horren, gazi gozo antzeko zerbait, baina ja duela ia 3000 urte haragi bola jaten ziren. Eta Erromatar imperioan ere ja badaude horri idatzien bat, ordungoa, ja, egiten ziena eta ziren oiaskoakin egindakoak, arraianak, eta baita, ontzeko garaian, oin esan dako berdinak, gehi garuma. Garum saltza. Garum saltzarekin ondo iten zituzten gero. Eta orduan, historia daukan errezeta bat, gaur egun arte iraunduena, eta, gaur egunean normalean esaten duena, haragianak izaten dira, berdin da, behiana txalana ero, baina arraianak ere badaude, barazkianak badaude, eta nik uste dut arrozarenak eta inaldi bolak nahi dituzuenak. Eta 1000 urteko errezeta beraz. Hoi da. Ez dakit ikusi duzuen, baina patatak guk gure aukera izan da kraskatzea. Nik uste gixadu bati edo onako saltza bati ongi datorkiola kasu hontan patatak kraskatutakoa eta ez hola esaten dena moztutakoa. Zergatik saltzari ematen diolako bere almidoia eta ongi itxasten zaiolako. Aukera nahi dena, nahi baduzue dadotxotan, baina esan dakoa. Labera 10 minutu. Eta jaione, oin haragi boletatik tiraka, hor Jose Mari Barriolak, harakinak, ibarrakoak, are bakuz esaten duen. Bai. Gaur egun haragi xietua, o txikitua, o modan da, hola, ez dakit zer gertatzen da, baina arategian berak, ikusi duela, azkenean berak bi belaunaldi zautu ditu, guraso egin dazi zen, eta gero bera jarraitu du, ez? Bera dio, gaur egun gaztek ez dutela murtxikatu nahi, ero, nahi dutela dana xetuta, eta,
hortan, kalidadea bilatu nahian da, ja, askok eskatzen diote, txuleta, ero azpizunakin indako, haragi xetua, eta ero horrekin, baiteko, boloinesak, ero hamburguesak, ero dena dakoa, baina haragi denak, haragi xetuanek, Ni ordea, koskaite gustatzen zain. Bueno, gauzek aldatzen doaz, bilakaera hori da, gainekoan zeituko genuen, jarraituko genuen, kobazuloko sistemakin ez dakit. Hortan datza, azken finean. Bai, baina... Baina, bueno, esan dakoa, egi esan, haragi zaie denen, gorra iten da. Bueno, horren lekuko da adibidez, oiaskoakin eta azken finean eskuratu dezakeguna merkatun eta baserrikoaren alde horrekin, asko hori, baserrikoa oso zai iten zaio. Gogorra iten zaio, hori, gertatu lagun bati, saldu baserriko oiaskoa, eta ero demandan junda, izu, ze oiasko eman diazu, haragi gogorra, eta ez, hori baserrikoa da, hori zelaian zaildua da, txakurre gandik iesi, besteakin burrukan, beraien artean mokokat, ez da izer da, haragi azkenian ezberdina da. Eta hori nabaritzen da baita, txerrikikin, edo azkenian txerri iberikoan berezitasuna zer da, baita. Claro, ez diaina handiak egiten, baina ondo zaildutako animalia dira, azke bizi direlako. Eta hemen komentatzen gauden animalia hauek azken finean etxekotu die, baina basa esan genezake eiza azken finean, are eta gogorrago da, eta hortarako sortu zien mazerazioak edo mazeratzeak, ez? Gure hogie mazeratzen jarri duen bezala xe. Hemen, esnetan, eskuzekin du, ze arraio, barrura. Mamurtu. Hor, lehen bazegoen, eiza aipatu duzuna, eta hau, ostalaritzan ikasi genuen. Nik inoiz ez dut ikusi erabiltzen hori. Egia da, haragi holakoa eta normalean ontzen usten da, ez? Txuletak eta behianak eta kamaran, hainbat hilabeteak eta izate juste. Hor bat zeuen teknika balden, garai batean, deitzen zala, faisande. Faisande zer zan, normalean, eiza pieza bat, beti izaten zala egaztia, lepotik zintzilikatzen zan, kalean, lepotik, eta zamatik, lepo hori apurtzen zanean, hori zan puntua jateko. Orduan ja zegoen, xamurra, zaporez beteta, eta jateko, esan murtxikatu behar. Bera bakarrik hauan desegin egiten zan. Eta nire kuadrioko bati, anekdota gertatu zitzaion, bera, komertziala, eta holako frantses batzuekin egon, eta ez dakize jakitaz, da frantses hauek esan, hori faisande dago. Eta zer, faisande? Eta berak ezagutzen zuen, nik azaldu eta teknika hori. Frantzian erabiltza da hori normalean zerbait faisande da bala, da honean ja ez datuzela dejearekin, jau haragi hau gaur jan behar dugu, zeia bestela bihar ezin da jan. Han erabiltzen da faisande. Gari batetan, kousinatzeko teknika bazan, da hori egin egiten zan zaiena. Faisande. Haragiari zuek nahi duzuen hornigaia sartu diezaiok ezue. Gure aukerak esandakoak, baratxuria, tipula lehorra, piper beltza eta gatza. Romeroa onartuko luke, nahi duzuena esandakoa. Eta hoain, arrautza bat kraskatu, irabiatu, barrura eta jarraian gure esnetan olako zopa horiek. Ogi zopa. Perresia txikitu eta barrura, eta gero bolakin, beste ikaz. Haragiakin, zer gertatzen haragia janezkero, irudira zein etortzen zaigu euskalduna tipikoa txikitero, baserritarra, holan elkartetan dagotena, norbait hemen, txotxakin, klasiko handi bat, ez? Txotxa beti izan da, txotxak ere, historian atzera junda, auskalo noiz asmatu ziren aurreneko txotxak, nik uste gizakia beti irabiliko zuela, agin artean geratzen ziren haragi pusketak ero horiek kentzeko, hori bada oso irudi tipiko bat, txikiteroa, eta beti hemen txotxa hemen. Txikitero, baina goionik zamorizuke pertsonak asuntan gizonezkoak hartuzen du papera hori gehiago, baina esaten duen arderaz, rausta, gorra. Eta hemen, aipatzen genduen, hemen belarriatzen zer eraman aldan da zerrez, da gaur egun maskariak ebatero, txotxa hor sartuta, ero poltzikoan beti bat, ero. Badakoan ezautzen du bat, beti poltzikon bat eramaten duela, beti. Eta egunero aldatuz baldin badoa gaitzerdi, baina honako txotxero palillo bera urte osoan horre txiklea, bezala, maia espine hoten dien txiklea batzuk egon, horbe onduak, txuleta bezalako txikleak hor ja, da amaskitenak hor ontzen biru aste, eta ero berriro, eta bigundu inberra, da nien txikle zala izan inez. Ez daizki txikle gustatzen. Txotxak egia esan,
berez, oberena ez da, besterik ez izan ezean, barrapatzen baitu, txitsi burduntzi bat indugula mendian gaudela lagunekin, eta espadukazu hortzetako eskuiaik, ero, ariri gero lako zerbait, bueno, txos bat, ero, belar pusketa batekin ero, hor agintartean gehatu zaiguna kentzeko moldatzen gara, baina berez, dentistak eta esaten dute, dagoen gauzarik oberena ez dala aukeran, beti oberena, aria izango zan, ero, saltzen dituzte olako beste... Hortzetako aria. Bai. Daukat izena, horiek? Beste interdental, hortzartekoa. Hor hartzeko, bai, horrek hiletxoak eta euskaten, bai. Olako bat, izaten guri sudurret esaten duten antzekoa, baina hote izartzekoa. Itxura antzekoa da, laburroa. Eta, baina, aria dagoen tokian, ze aria toki guztitara, eta hori ikasi beharko nuke egunero. Ni bintzat, oitxura daukat, eta beti kotxien beramaten dut olako bat, eta, ez da gizu, garbitu ondo, eta listo. Hor, karpanta ibiltzen zen beti, olakoakin, baina, jatekorik aurkitu ez karpanta. Karpanta gizajoa. Ama. Bai. Berak adibidez txotxei mondadientes deitzen zian. Mondadientes, hori? Mondadientes. Bueno, hori. Patatek, zenbat esan duzu denbora labean? 10 minututxo, guk hau bola hauek inbitarten. Atzaparrak zikindu behar ditu. Baina, aragi bolak egiteko. Hau, nik esan nintzen, ostaleitza eskolan guk egiten gendu, baina pentsaan, ematen zan 500-600 ikaslentzako ero. Orduan ibar zan, olako lapiko handi batzuk genuzkan, eta nasketa zan, olako pala batzuk, arrauneko pala bezalakoak, arrauniteko palak, baina metaleskoak. Tartu, run, eta ero hori, irakaslek esate ziuden, probatu gatzez eta han probatu behar da, gero aragi hori. Eta jenteari atzera egiten ziren, da beti txikian bila joten ziren. Zigorren bila, nastu ondo, eta aeroporatu bizunik, agergatzez da ondo dabe. Egia da, hemen soso atea ezkero, gero saltzakin moldatzen dala. Baina, ez da, hori jaken duen lengunean hemen estik tartarra. Bai. Ez da, problemaik, bestela saldina hor hartu, zian azpien jarri, eta 6 kilometro batzuk ikera, eta aeroporatu. Ez litzateke txarra. Beste teknika. Oain laguntza eskatu beharren hau katelanen aritzeko, bai? Ordu nik bolatxoakin, zuk ogi birrintu ipasa eta erreteiura. Ados? Erreteiua? Erreteiua patata daun bera erabiliko da. Hori bera, bale. Hori da. Patata denbor ez diozu sartu, Mari Carmen? Baina gutxi gora bera 10. Eta patatak kendu da hor jarri? Patatak ona, gero bere honetara datoz, Saltzan. hori da, beraz, patatak onera, pasa mesedez. Oso, ondo. Eta ni bolak iten hasiko naiz. Aragi bolak ere bada, nik uste errezeta bat normalean, kroketak eta hile bezala, noberan amanak, noberan amamanak izaten dila onenak, ez? Idatzi, zeintzu dia zuek inoiz probatu dituzuen aragi bola onenak. txoriene@eite.eus. Eta zaigu zuek. Eta ia asko eskatzea litzateke, baina, errezeta pasa. Bueno, tamainua, norberaren aukera, baina ez oso handie eta ez oso txikie. Azken finean, ozkada baten bin jateko modukoa, eta gero labean ere, kurruskatzeko egoki izan behila. Beraz, olakoakin, eta venga, rirra, ez zigor? Ekin. Jaio, hemen ahoa garbitzaz daitzeiten nahi garela, lehen, daude datuak, lehen eskuila, hortzetako eskuilara, holan idatzia dago, 1488an, hor txinatar enperadore batek, omen zeuken ja, hortzetako... zan, ezur bat, eta bere puntan zeukan jarrita txerri hilek, eta txerri hilekin hortzak garbitzeko. Gero ja, nola da, 1700 mendean gutxi gora era, hemen Europan hasi ziren lehenengoak, baina hori bakarri zen nobleziaren zerbait ikur bat erabiltzen zutena hortzak garbitzeko, eta egiten zutena zen, egiten zutena zen berdina, baina ja saldinak erabiltzen hasi ziren, saldin hilekin. Eta ja joan behar gara, 19. mendera lehenengoa ja horrekin nailonakin, sintetikoak egiten adibi. Hasi ziela. Nik entzunen neuken adibidez, ezurretan, batzuk esan dezun sartutako olako hiletxoekin baina gero pasta
pasta esaten dena, poto baten izaten zela. Orduan bakoitzak hartzezula pototik, eta horrek eragin izan ditula, olako gaitzak edo kutsatzea, ez? Azken finean... Poto berdinetik hartzea. Hori da, bai. Bueno, azken finean, esan deuna. Gaur egun ikuste gaudela garairik onenetako batean, eta etorkizuna ez dakiz izango, baina... Ezkurrena, hemendik 30 urte barru zer esango den. Duela 200 urte, kotxeak keia botatzen zuten, eta jendi hor bizizan. Baina hori egia da, jaione. Hori, gaur egun egia esan ez garelako hortan pentsatzen jartzen, da zerbait oso normala, baina hemendik 200 edo 100 urte barru esango dute, bai, lehen gure arbasoak eta kotxean ibiltzen ziren da, eta kea botatzen zuten da, gaina kean ze botatzen dan, ez? Eta tximinitatik eta ez dakiz zer, da hori atmosfera ez dakiz botatzen da. Hori izango da hemendik 200 urte barru, euskalo. Eta hemendiken 30 urte barru edo, gu surkaldera etorriz adibidez, esango lukete gure ondorengoek. Bai, albondigak, almondrogiak edo aragibolak eskuz egiten zituzten. Ze nazka. Bueno, albondiga egiten, hori iritsiko, hori zemat aldiz pelikuletan da ikusi duen, ero entzun dugun, ez? Etorkizunean pilula janda, baskari hori izango dela, ez? Ze tristea. Hori bakarrik pentsatzeakin, ze berez oso zai ez da izango, ez? Nahi dut esan, behar ditun egunean, ero jatordu baten behar ditun, elikagai guztiak pastilla batean, ero, ez dakit, olako tubotxo batean sartzea. Edo batido, batean. Hori, al da. Gaur egun, baina ze tristea. Zer dakazu gaur jateko gaur, hau beltza da, atxipiroia tintan. Ze ondo, eta zu, nik, gorria, hau, bakaioa, bizkaitara. Eta hori jolastordun bezala, ingo dugu, kambio, ingo dugu aldaketa. Erdi emango izu, venga, erdi eta hauan sartuta, fusioa egin dut, txipiroiak tintan eta makaiagoa ez dakize. Bi pastian naztuta. Espero guri ez, hortara ezeltzea. Bueno, gu gurera, hemen ikusten duzuen bezala kilo haragirekin ematen du, bai? Hemen, aho asko betetzeko edo gozatzeko badao, beraz. Guain, olio txorrota txiki bat botako diogu honi gainetik. Eta labea 240 gradutara joko dugu eta grilla emango dio gainetik gorritzeko. Jarraian buelta txiki bat eman sardeskarekin eta beste 5 minutu utzi eta saltsa gehituko genioke. Eta esan duguna, aukerak nahi dituzunak, duela ez asko ingen itxuen hemen, horrenak, esan da? Arrozarenak. Azkenak izan ziren, honenak, hartobeltzanak. Hartobeltzak, onjoekin lehorrak. Inaldituzue, esan dakoa, edozen zerealekin, inaldituzue arraianak, itxaskianak, badude itxaskianak oso goxua gehatzen dianak. Imaginazioa nahi duzuena, eta esken baina klasikoa ere ongi etorria izan dira. Beti. Eta zuen errezeta ondo dago, Nik etxean, esate zuen, nireai normalean perrexila eta berakatza gordina, kipula denbora baldin bauket erregozita botatzen diot, eta ogian eta batzutan, bai bestatzutan ez, arrautza baita, heltzeko, azkenean, baina bueno. Beda, guain olako sekretutxa kontatzen hasi gehala, ezagun batzu badiot, batek adibidez patata tortillarako bezala, frijitu eta gehitzen zion ogiaren ordez. Eta beste batek irugiarri zatitxoak ere bai, beraz, bueno. Hone, zerrek ematen dio nolan bizi puntu bat, hartu eta txorixo punta batzuk erre, eta txorixoaren aztu. Horrek zer ematen dio barkatu? Puntu holan hartu eta kosketxo zuen, eta txorixoa harrapatzen zuen, haragibolak gehi txorixoa, oso goxoa. Eta kolesterolan zema puntu jotzetio? Zemat, txorixoa, betxo, honek guzti hauetan, guzti horretan, txorixo erdi punta, txorixo 8 bat, holan, eta zema bolatxo tokatuko zaizkizu. Eskorik ez, gaine? Bueno. Hala. Bueno. Zigorre baimentzen gaitez txorixoa jatea eta sartzea hemen. Txorixoa neurrian, ona. Barrura. Esan dakoa, 240 grillarekin, goitik eta behitik. Eta ero saltzarekin, hau pixka jaso beharko dugu. Bai. Listo, barrura. Trapu bat. Bueno, eskuiak aipatu ditugu, baina hauxe, gero etorri ziren elektrikoak ere bai, hori 1940 eta ez... Hori 1940 urte inguruan, ja lehenengo elektrikoa asmatu zuten, eskuia, hori bai kable eta guzti, juten zen, gero ja piladuna, handik urte batzutara piladuna asmatu zuten,
Eta ja, laro eta pikugarren urtean izan zen, bueltak eta ematen ditu noitakoa. Nik olakorik sekul ez dut izan, nik betiko klasiko handi horietako bat, eta mesedez, hori bai, nik ikusi izan ditut hor, ez da, bueno, a ber, lagunen etxetan eta juten zanean, da komunera juten zanean, bueno, olako gauzetan, inoiz, bat, ikus, daude, zepilloak aneoten di, eskuiak aneoten di, eta hile guztiko lan ja, okar dana zabal-zabalin da. Ez dakit, hilean, ez dakit, bi, segun zen bagarbitzen zaiten, baina biru hilerik behin aldatu mesedez. Bueno, hori behar gogor, ze gaur egun mundu bada, biguna daude, ertainak, oso gorrak. Sentitzet, hola sartzea baino. Sartu. Astoi eta mandoi eta jartzen zizki, hemen olako... Eta komunera sartzen hori behar da? Olakoakin sartu. Besten komunetan ez da behazterrak ikusten aitzen. Baina zu komunian esertzen zara momentu baten tronuan, ez? Esertzen zara tronuan, eta, bueno, behitzen hasten zara. Abitu zeizpilu polita. Abitu, hone txampua gure behitzen dute, hori nik egitzen dut, oso ondo. Eta txak, edalontzi batean, etxe bakoitz danan eskuilak, eta hor, bueno, zer, bera behira hongo zara da? Bai. Bai? Adibidez. Zu hori jozu? Besten etxen ez diezokok ikusi bat, da besten etxetako atek ez diriki behar. Vamos. Sin más. Ez ikasu, ez behiratu hori, bueno, hortzak eta goak eta junda, bueno, zer etortze zaigu baita? Bueno, ahoa zaintzea, likadurarekin, bueno, zer ikusia handia dauka, eta osasuna da. Eta hortan, osasun hori zeintzuk, nortzuk zaintzen dute, dentistak. Eta egia da, jendeak badie, horako beldur berezi bat, Eta ez da bakarrik umek, ze nik jente nagusia heldua behi, hortza gaixi daukat, eta jumean dentistana, eta inungo gorik ez daukat, eta... Gogorra da, ze azken finean horra atatzen dien soinuoek, ez, azkenen oidenak ahora datozela jakikia, eta Baina lehenko, gaur egon ja anestesia bat, eta bueno, kusten zoan, gaina beti nomaren tantzatxo bat erortzen zaizu gainera, anestesiana, pik, bueno, banoa, eta ja lo geratzen da, hori bai, soinuak eta egia zen, eta ero, ustia hor txupatero, ni jumarri zen naiz, egia zen, behitu, lehendik pare bat implantero banuzkan nola hortzak, egia zen nire hortzak oso honak ez di, hori be genetika bauka, zekusi, bikoteanak inoiz ez da juten eta beti bikain dauzket, eta nik beti zaindu, eta hala ere hortzetan beti zerbait. Eta jarri izan dizkete, eta lehen molde ateatzeko zure hortzana, berri bat jartzeko itezi duten, olako, masa bat, plastilina, atzo ginen hitzeiten plastilina, inbehar zenion koska holan plastilina masa bat, nagoa aukin behar zen duen, da hortik ateatzen zuten zure moldea, hor jongo zen hortzaren moldea. Gaur egon jaiten dute, eskaner bat egite dizut holan, eta zu pantalla baten ikustu zure hau bat, hori alda nire hau. Eta hueko bat, eta berria jartzen dizutenean, lehen hartu, eta lehenengoan biru egunetan jomar zinen ondo jartzeko, eta tamainan dezta izan, oin ja, neurrirako, eta batian, plap. Hori bai, eta nola puskatu urrak honek, hortz honek, hau bionikoa da. Gaztetek seguro olako hortz bat izango du, aurrera hortze bioniko, eta urrak eta kaskatu. Horre, hoben ez dakit ikusita daukasun. Hor badago sketch bat, Mr. Beanena. Nola juten danean dentistana, eta azkenean hartu, eta bera esertzen da, eta bera agarre hartu, eta bera bakarrik iten da, eta hoben hori izango, zer zerbize? Baina goze da, dentistara berandu doa, eta nola joten da kotxen dentistara, nola garbitzen ditu hortzak? Ez dakit, nire gogoratzen. Zuek gogoratzen duzen, nola doan, hoixen, gidatzen eta bide nabarro horretan hortza garbitzen, nola garbitzen duen ahoa eta guzti? Bueno, txundigarri. Hor, bazen dentista bat esaten zuela, denok hortza garbituko genitu, gurera etortzen zatenean beste, Zegia da jendeak, gaur dentista gana jumar dut, eta hartu eta ondo garbitu eta ez da gizar, sekule zala joan beharko jendia dentista dana, ez? Hori da, janakin berdina esaten dana, ez? Hor badaude jende pila bat, gazte, gero, ez dutela ondo jaten, gero familia izaten dute,
eta bereien seme-alabei azten die, aragirik onena, arrai onena, eta ja janaria eta zaitzen. Bueno, horrekin zeintuko baian berdin, ondo, osasuntxo goinen dana. Bueno, bai, hemen errezetara, baratxuria gorritu ondoren tipula bota diogu eta tipula egia esan zati haunditan. Gero birrindu behar denez, ez du merezi hor zati txikitan edo zatitzen aritzea. Behin gorritzen denen, botako diogu ardoa, baina aurretik azenarioak. Eta azenarioak eskuz kraskatu bere horretara etxean bezala esaten dena. Gumentzatu lehenko eu. A ber, bate galdetzen ziren, eta ze, tamaina, berdura nola moztu behar du, fin ere ez da izaz. Bueno, finago mozten baduzu, ingo duzuna askartu erregosketa hori. Bestetara, denbora geixo ukimarko duzu, gero, azken finean gero likidoare botako duzu, hor egosi ingo da, baina beti fin egin da, lehenago ingo duzu. Baina bestela, tamainak ez dauka zekusirik. Lodixia ero finago, zapore aldetik eta ez dio emango ezer gure saltzari, o prestatzen dugunari. Baizik eta askartu ingo dugula denbora kozinatzekoan. Nik lagun batzuekin presa eta izaz da, pistoa nahi gendu nahitea, ze etorri ziren, Valentziak batzuko lagun batzuk, eta pistoa nerrezetan nahi zuten ezagutu, eta presak eta korrika denbora gutxi, eta inuena da, kipula eta dana, barazki guzti txiki moztu nituen. Orduan erregoz izan, titau. Bestela ni etxean, tamaina handixia bakoa gustatzen dizki moztea, baina hori egusi maratu. Bueno, hemen lanak ikusten duzuen bezala in situ egiten ari garenez, mesedez, atera, buelta eman, bi sardezka hartuta, eta ni azenariekin jarraituko ez. Ingo dena, ona gainen atera. Eta ikustazue zelako itxura hartzen duten alde batetik gorrituta, eta bestetik, eman barko diogu beste gorritutxo hori. Beira, hortxe. Potxokoak daude gero, Tamaina, hori bada mundu bat, batzuk tamaina. Zein izan beharko zen, aragi bolan tamaina, esaten du, 10 eta 20 gramo bitartekoak izan beharko zen. Hauek zenbat txukoak otegia ikusi. Hone gehiago. Ez gehiago izan behar, 10 da berrogei, ez gehiago izan behar dut. Berro eta 10, bai. Nik uste 50 gramo inguruko. Eta pertsonako gomendagarriena, baldin bada, 80 gramo aragi zer, 2 almondro gillokin nahiko? 80 gramo, nun. Jatetxetan da normalen errezeta aragia eta atatzen denean, aragia 200 da piku, arraina 200. Eguneko menuan gutxixea. Falta dena da nutrizionistak eta jatetxeak elkarra hartzea eta bertsio berri bat ateratzea. Horrez daude ados. Bialdu, norbait, hor juten dienen zagardotegian, da 2 lagunen artean, da kilo 200eko txuleta. Horre zurra badago, baina okela, nahi beste, Oin betio, bolak dauzkadala hemen, Gipuzkoan ez da egin, Bizkaian, bola jokoa, nik, Duranga aldean da bintzat, herri guztietan bolatokiak eta badaude, eta egia da gaur egun, bola jokoa entzuten dugunean, normalean, jentea aitortzen zaio, ez da egin, telebistan ikusten dien, Amerikanoen hoi edie, baina guk, han Durangaldean behintzat, txikitatik beti ezautu du, herriko festetan, eta asteburuetan da, normalean han Eliza ondoan egotezan beti bolatokia, eta han egurrezko bola hundi horiek, egia orduan pisua, oin ere pisua daukate, baina lehen ezin nituen manejatu, gaur egun bai. Eta horiek gukan, Bizkaian behintzat, ohitura gehiago dago, eta beti ezagutu du, baina hori ere nik uste du pixkanaka oin, festetan da holan, oraindik egiten die, baina nik hori lehen asteburuka ikusten dituen, oin ja galtzen ari dan zerbait bada. Hor Leitzaldean eta Barcelona baten bat, jaion ezautzen zen duen? Nik ez dut gogoan egia esan, ez, eta ikusitakoa, zuk esan duzuna, pelikulatan egia esan, eta gutxi gehiago. Hor badago, Lekeitioko udalean, idatzi bat zegoen 1571koa, non arautzen ziren, arauak eta alokairua, bolatokikoa, alokairua nola izaten zen, eta eta bazegoen, debekuak eta jartzen zituzten, bolotan jokatzeko, egun berezietan, da horrela, baina egia da lehen, ohitura gehiago zegoela, eta beti, ez tegit ezagutu zuen, etxean ezagutu zuen, normalean lurrezko lurra, luzea, eta, joku ezberdina zeuden, baina bola esan olan, hemendik olan eskuagoik dana sartzeko, eta atzamar lodiakin eustekoa, eta tamaina ezberdinetako boloak. Eta, horre,
Nik izan, bueno, arauak ez dakizkit, nola zen, baina ikusten da botatzen ibiltzen ginen, baina, bueno, gugu gehiena botatzea eta listo. Bai, hemen, lasai, patxarra gehitu diogu, pare bat minutu utzi diogu, busten, hau da, suaren, hori da, topen goren horretan edo, lurruntzen, eta oain, ardo beltza gehituko diogu, kopatxo terdi. Nik gustatzen zaite, ardo beltza gehitzea kolorea ilun hori edo mantentzeko. Zuria botaz gero... Eta indar gehiago, gainetzako gorrea guge gustatzen zaite. Eta azkenean, bueno, hemen gure gastronomian dauden errezeta mundialenetakoak ardo beltzak egiten dira. 2 euro 60 bustana, ardo beltzetan erreosita. 2 masaiak, txal masaiak, ardo beltzetan. Horiek, ardo beltza hori, kolori hori, eta gainera, hau, betu guk egin dugu moduan, txalmasai batzuk egiten dituzu, eta ero labean, euki ordutxo bat egiten, ero 2 ordu behar duten denborak, ero birrindu saltza, eta ero labean sartu saltza horrekin, saltza hori gero murrizten juten da, eta karamelatzen juten da, eta gaina itxatzi egiten zaio hor prestatutako harakiai, eta eratzen die mundialak. Hau, bezala, bitu zeitxura daukaten. Ni hemen hau tentazioa eusten ez hartzeko bat ahora. Lasai. Bueno, honi emaizkiogun orain 10 minututxo edo, olako egosketa potente bat esaten dena, sua 17 baten, 16 edo izango du, taparekin itxita, eta jarraian ikusiko duzuen bezala, harto almidoia gehituko diogu sendotzeko, birrindu, eta 2 pausu besterik ez die falta gure almondrogiak bukatzeko. Eman dizkiogu 10 minututxola egosketa bizi batean, eta kontutan izan gero, hau honako ontzio honetara doala eta jarraian labera. Eta hor beste 20 minutu edo beharko dituela, eta zuku eta zapore guzti horiek bertan elkartuko direla. Beraz, hau, baztertu eta birrindu. Hori bai, 10 minutu hauetan ikusiko duzuen bezala, harto almidoia uretan disolbatu eta gehitu diogu saltza ligatzeko esan dezakegu. Beraz, zuk zigor, favorez? Alagi bolak. Bai, nik almondrogilloak. Zuenean nola almondrogilloak? Eta bate txitxibolak, hola pixkat esaten dena. Baina, egia da, ez etxe gehienetan haragienak direla normalean. Baina, beto, laizter berdela eta hasiko da, berdelanak oso gozoa eratzen dira. Nik arraiana probatu ditulan gozoenak berdelarekin geratzen dira, eta benetan gomendagarria dira ike honekin, arraiakin. Eta lehen esaten genduna, haragi bolak ero, jatea aurrak erresa da, eta hor, aprobetxatu aldugu, eta haragia sartu bai, baina barazki pila bat sartu, eta beste batian arraianak egin, eta gure etxean saltza moduan beti tomate saltza. Beti. Gure etxean lehen, egiten zanean, oinez, oinja... Noiz behinka aldatzeare. Ez, guk oin egiten dugu, nik saltza egiten dugu, baina garai batean guk haragi bolako pelotitak egiten genituenean, beti ziren tomate saltzakit. Hortan, klasiko handiak izan gara. Bueno, listo, zarata. Skandalu. Listo. Ilarrak eta hemen behar, nahi txuzu sartu, jaionean? Baina, lehenengo salda Bai. saltza gehituko diogu, trakeskerik eta narraskerik garbitu. Eta hau, bera, iragazingo deu. Bada jendea edo gustatzen zaiona saltza bere horretan gehitzea. Neri zakarregi iduritzen zait. Bai, kontuz ez, Igor? Ni hemen bi eskutara. Bueno, azenarioek premio gisa. Ba. Venga, irekin. Lasai. Zingo di. Eta ikusten duzuen bezala, txoko guzietaraino saltza sartuko da, esan Zigor. Zenbatu dugu zenbat atera diren? Ez. Bueno, zertarako zenbatu, tarten 4-5 jama dituzue, mozketan. Nork. Bueno. Gukez, mesedez. A ber, arrazoi bat zeukan horre jaione. Nazke eta gordinean indezunean ez dut probatu gatzez eta ondo zeder. Orduan, jakiteko era ondo atera dien, ni sakrifikatu naiz, nire lankide Alesekin batera, eta astatu ditugu, aurreneko ez digu ondo zapore hartu beroa zegoelako. Bigarrena ia pixkat hor, baina dudan gehatu gara, gatz pixka behar zuten ero, eta 3. probatu dugu espada. Baina,
taldearen hobe beharrez. Bai, honek dirudi hartzaren ipuin hori, lehenengoak nola zen, probatzeko beroa zeon, bigarrena epela eta azkena hotza. Eta dena, txikiana. Bueno, esan bezala, iarrak, barrura. Hau, zera. Hau pertzaka. Txampiñoiak edo barrengorriak, barrura. Eta zikinduko labeko erretilua. Bueno, zikindu deu, baina. Baina lapiko bat eta labeko erretilua. Bai, hori bai, eta erretilua berrera bilindeu patatakin eta esan. Hori da. Bestela normalen klasiko erara ingo bain itun, ontzia irinakin gero arrautzatik gero, bueno, normalean irinetik gero ogi birrinduti, baina holako ontzin bat zikina. Gero frigitzeko hor, frigitzen du, sartaia zikinduko denuke, gehi olioa. Gero beste norbaitera atratzen dituzu, plater batetara, hori beste plater bat zikitzen duzula. Nik uste gaur, ez du horren beste zikindu. Bueno, labea, 180 gradutan goitik eta behetik, beste traputxo bat bada, bale, eta guain egiaren ordua. Lasa. Ea, nire indarra, bat, bi, bat doa. Mira, nik garbitu. Eta emaitza ezagutzen duzu, denbora atxo bat eta ero, jak, hemen gure haragi bolak, goxu-goxuak. Baina emaitzaren emaitza, aurkezpena da, beraz. Osa, kasuelita dauzkego gaur. Bai. Hori ere, oindik, betxo, jente hoi pila juten daulan, jatetxe eta taberneta daulan, daulako, kasuelitakin da, afaria, venga, gaur, tripaki batzuk, holako haragi bola batzuk, olagarrua ez da izaltzan, eta esan ez du, sagardotegi baten kilo 200 txuleta bien arten 600 gramo horrek esan nahi da. 600 haragia, 300 zazpi almondrogio, 2, 4, 5. Hori ze birrazio? Zazpi batentzat. Ostra, bate, normalean, albundiakin izaten da 4-5 razio. Ja, baina zuk esan dezu, kilo 200 bientzako. Hori jentea juten dana. Txoin. Nik uste 4 nahikoa da, gaina patatakin da. Eta hau gero aurreneko plater bat egon da lehengo. Lehengo ensalada, ero danakoa, eta gaina hau oso ohiko da menu jatetxetan. Menu jatetxetan lehengo moduan, pasta, arroza, ensalada, babarrunak ero dilistak erolako zerbait, eta ero ensaladen bat aukeran. Gero hau. Eta postrea, lanera juteko moduan berriro gero. Gero pufaka. Gero pufaka, hoi da. Jak. Ostegun honetako menua. Oin ere, atzeko zaurrera, zigara jaione? Hau, da, hau jan ondore. Txutxa, gero. Bueno. Gaur epixat aldrebestuta gode, Bueno. Ea ba. Ez dakizeati, baina ia zaporea eman manekin gozuak egongo ziela. Horregatik asizia zutxo txakin. Bueno. Bai, dartean manukan. Ona dao, txorienen iten dituen gauzen gehiengoa bezala. Espero dugu zuen gustokoa izana errezeta hau eta gordezazue, badakizue. Eta zuen proposamenak ere bidale txorienea bildua eitb.eusera. Bien bitartean? Arratzalde hona pasa, posik bizi, eta bihar bukatu gurekin astea. Ondo izan.